Kaixo. Egunon, Amona. Aizu, tira, azteko honegin. Ni esker. Laguntuko diazu mugikorrarekin? Presa daukat. Institutura joan behar dut. Baina zuk segituan egingo duzu. Ea, zer behar duzu? Lagun batek bideo bat bidali dit. Baina ezin dut ikusi. Bideo hau? Hori da, bai. Goizean bidali dit eta ezin dut ikusi. Wifiarekin probatu duzu? Zer? Itxaron. Ea horrela. Orain bai, hementxe daukazu bideoa. Mila esker, Aitortxo. Zu bai bizkorra. Ba, oso erraza izan da. Baina nola zoaz. Zer da, Amona? Bideo barregarri bat oso ona. Ea, utzi ikusten. Hartu begira. Nork bidali dizu bideo hau. Kontxik. Kontxik, ia paintegiko zure lagunak? Bai? Baina, zenbat urte ditu Kontxik? Ez dakit zior. 70 inguru. Eta horrelako bideoak bidaltzen dizkizu? Aizu, ze uste duzu? Adineko jendeak ez duela barre egiten? Ez dakit, pixka bat tarraroa da. Zu bai arraroa. Segi institutora.